Nire lehenengo aldian oso urduri neon, ze ez nahikin oso ondo zein bernun, nola egin bernun, gustukoa izango zen ala ez, baina zorionez oso giro goxua euki genuen, eta nirekin zehonak ere asko lagundu zian, eta oso polita izan zen, horretikan errepikatuet, eta errepikatzeko presna horretikan nahi dut konpartitu hau, zuekin, zuek ere errepikatu edo hasi nahi baldin baduzue, merezi dulako. Ni nire lehenengo aldiataz gogoratzen jarrita, gogoratzen naiz gogo handian eskala egun hori iristeko, baina ene oso ziur beak naizun ni horreotia. Ni nire lehenengo aldian oso urduri neon. Itzeiteko ere kosta ite zitzaiten, eta nekan gorputza dardarka, eskuak eta hankak dardarkan eskan, eta oso urduri neon. Entzun Arraio. Izan Arraio.